etorriak. Arantzazuko amaren, gure amaren bederatzi urren ontarako, bederatzi urko 6. eguna dugu gaurkoa. Espirituak sartu gaitu Jesusen ibilbidean, eta espirituak indartzen gaitu gure fede bizitzan. Espirituak dena erreinuaren zerbitzura jarrarazten digu, eta espirituaren eraginez gure doainak erreinuaren negozio ona egiteko erabili nahi ditugu. Espirituak honako hitz hau esaten dio gaur Elizari. Senideen zerbitzuan emandakoa irabazten duguna. Doainak ez direla gordeta edukitzeko. Mariak ederki asko zekien hori eta inolako ezbairik gabe zerbitu zuen. Ez daukagu maestra txarra, erreinuko negozioak nolakoak diren ikasteko. Hasi dezaku gure otoitzaldi hau zutik jarri eta abestuz agur Jainkoaren ama maite. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Arreba eta nahiok, Jainko gure aitaren eta Jesukristo gure jaunaren grazia eta bakea zuekin. Eta zure espirituarekin. Senideok, asteko isilune sakon batean, errukitara jo dezagun geure ezinetik eta geure pekatutik. Jesus jauna, guztizona eta biopera zarena, erruki jauna. Jesus jauna, zeure honez bedeikatzen nahi duzuna, Kristo eta gure pekatua barkaturik
eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Aitzazeruetan jainkoari, bakeak lurrean gizonari. Denok, aitzazeruetan jainkoari, bakean lurrean gizonari. Añauti eta eder zaitugulako, gorazku bedeinkatuazu, eskerrak zuri. Aitzazeruetan jainkoari, bakean lurrean gizonari. Jainko jauna zeruko errege, jangoiko baita guztiduna, gorez bezkuri. Aitzazeruetan jainkoari, bakean lurrean gizonari. Jesu Kristo jainko jauna aitaren seme, zuk kentzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Aitzazeruetan jainkoari, bakean lurrean gizonari. Zu bakarrik santua, Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argita. Aitzazeruetan jainkoari, bakean lurrean gizonari. Zutik otoitzelako. Egin dezagun otoitz. Berri ezazu jauna guregan, Pentekoste eguneko gertaera harrigarria. Eta egizu, zure argia den Kristok, indar gaitzala Espiritu Santuaren egitez, bizi berrira jaio garenak. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. San Pablo ederki ulertu zuen zer den negozio ona egitea. Berari dena balio gabea iruditzen zaio, Kristo irabaztearekin konparatuta. Kristo zerbitzea eta harenak zerbitzea ikusten du egiazko saria. San Pablo apostoluak Filipotarrei egindako gutunetik. Senideok, nire ustez ez du ezerk deus ere balio Kristo Jesus nire jauna ezagutzearen neurrigabeko ondasunaren aldean. Kristogatik dena galdu nuen eta dena zaborraren pareko jotzen dut, ura irabaztearren eta harekin bat eginda bizitzearren. Ez naiz neurez salbatzen, legea betetzeagatik alegia, Kristogan sinisteagatik baizik,
jainkoak sinismenaren bidez salbatzen nauelako alegia. Kristo ezagutu nahi dut, haren piztueraren indarra neuregan sumatu eta haren nekeetan partaide izan nahi dut. Haren antzeko bihurtu heriotzan, horrela hildakoen piztueran ere parte izango dudan itxaropenez. Ez dut esan nahi hori lortu dudanik edota helmugara iritsi naizenik. Baina leian jarraitzen dut ea eskuratzen dudan Kristo Jesusek ni neu eskuratu ninduen bezala. Zenidio, ez dut uste dagoeneko eskuratua dudanik, baina atzean gelditu denaz ahazturik, aurrera jotzen dut eta helbururantz lehiatzen naiz, saria iristeko. Horretara deitzen baitit jainkoak goitik, Kristo Jesusen bitartez. Jaunak esana, Marcos ere bazuten, pozez bilduko dute. Marcos ere bazuten, pozez bilduko dute. Jauna ziongo atzilotuak erakartzean, bagenden ametsantzean, orduan bete zitzaigun adarrez, gure mingaina goratzarrez. Marcos ere bazuten, pozez bilduko dute. Atzerritarrik orduan esan zuten, gurekin handikiro jokatu da jauna. Hau da poza daukaguna, jauna handikiro jokatu badute. Marcos ere bazuten, pozez bilduko dute. Espirituak esaten digu hitza. Dohainak ez dira gordeta edukitzeko. Erreinuaren lanean txeatu behar ditugu gure dohainak. Hori da gure eginkizuna, hori da espirituak erakutsiko diguna. Zutik harri gaitezen, ebangelioa entzuteko, aleluia abestu. Denok aleluia. Zaudeten nigan eta ni zuengan dio
dagoenak. Nigan dagoenak ale ugari emango du. Jauna zuekin eta Jesukristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan, Jesusek parabola hau esan zien ikasleei. Gizon batek urrutira joaterakoan bere morroiei dei egin eta bere ondasunak utzi zizkien. Bati 5 talentu eman zizkion, beste bati 2, beste bati bakarra. Bakoitzari bere trebetasunaren arabera. Eta gero joan egin zen. Handik luzarora etorri zen morroi haien nagusia. Eta kontuak garbitzen hasi zitzaien. Hurbildu zen 5 talentu hartu zituena eta beste 5 eraman zizkion. Esanez, jauna, 5 talentu utzi zenizkida. Begira, beste 5 irabazi ditut. Nagusiak esan zion. Ederki, morroi zintzoa eta leiala. Gauza txikian leial izan zarelako, askoren buruzagi egingo zaitut. Sartu zeure nagusiaren festa ospatzera. Jaunak esana. Arantzazuko gure amaren 9 urruna ospatzera Arantzazura etorri zareten adiskideok, baita ere Segura Irratiaren bidez bezau jarraitzen duzuenok denoi bake eta on. Mundu honetan bizi eta negozio ona egiteak bere zailtasuna ditu. Evangelioak ez du jende motela behar, jende argia baino. Jesusen ikasleak jakin behar du ondasunak nola erabili behar diren. Mundu honetan bizi behar dugu, baina munduaren eta evangelioaren kodeak ez dira berdinak diruari eta ondasunei dagokionez. Argia garelakoan, zenbat aldiz gertatzen garen burugabeak. Jesusek bere erreinua gure esku utzi digu, eta erreinu hori zaindu egin behar du. Horrek esan nahi du gure doainak besteen zerbitzura jarri behar ditugula. Bestei emandakoren kontu eskatuko zaigu. Doainak ez dira alperri galtzen usteko. Espirituak munduan murgiltzen gaitu eta gure bizitza osoa munduaren zerbitzuan ematera bultzatzen gaitu. Sentidua sortzen erabili behar ditugu gure talentuak, harremanak gozatzen,
elkarrizketa bideratzen, elkarlana sortzen. Horretan harrapatuko algaitu gure jaunaren egunak. Espirituak eragin zion Mariari bere gorputz eta arima dena jainkoaren erregetzaren zerbitzura jartzezan. Eta hala egin zuen emakume zintzoak. Munduan evangelioa bizitzea zaila da, baina emankorra. Ospa dezagun pozik, jainkoaren doain oparoa Eukaristia honetan. Zutik jainkoari gure premiak agertuko dizkiogu. Senideok, eska ditzagun jaunaren doain guztiak munduko pobreenentzat eta guretzat zerbitzari izateko behar dugun espiritua. Kanta dezagun. Herria beratzen alde, beren ondasunak ongi bana ditzaten, denek izan dezaten duintasunez bizitzeko behar dutena. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna, eskatzen dizu. Elizaren alde, bere zerbitzu apalez, behartsuenengana berri ona eraman dezan. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna, eskatzen dizu. Familien alde, gure familiek erosokeria utzi eta familia behartsuen ardura izan dezaten. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna, eskatzen dizu. Arantzazuko Andre Mariaren 9 urrena ospatzen ari garen alde. Ospaketa honek ingurukoen zerbitzari izateko espiritua eman diezagun Mariari bezala. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna, eskatzen dizu. Entzun gure aita Errukiorra eskariok, zure doain oparoz bedeinkatu gaituzunez gero, emaguzu behartsuak pozi zerbitzeko adorea. Arantzazuko amaren otoitzez, eta Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen.
Senideok egin dezagun otoitz guztio batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Izur ezazu jauna zure espirituaren bedeinkapena gure eskaintzen gainera. Zure Eliza zeure maitasunez bete dadin eta mundu guztiarentzat salbamen sakramentu izan dadin. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin gora bihotza jaunak aldatzkatu. eskerra jangoiko gure jaunari. Egokita eta zuzen. Egoki da bai zuri eskerrak ematea eta zuzen zu gorestea aita santua, Maria Birjina aintzatsuaren ospakizun honetan. Berak ezkon berriekiko arduraz bere semeari erregutu zion eta zerbitzariei agindu hark esana egiteko. Urontziak gorritu ziren, gonbidatua poztu eta estei jatorduak irudikatu zuen Kristok Elizari egunero eskaintzen diona. Ezaugarri zoragarri honek mesianitar garaia adierazi zuen, Espiritu Santuaren doaina agindu zuen eta aurrez seinalatu Kristo nekaldi gorriaz jantzi zen ordua, Eliza bere emaztearen alde gurutzean bizia emanez. Horregatik, aingeru eta goi aingeruek gurtzen zaituzte beti zure aurrean pozik. Utzi iguzu haiekin bat egin dezagula zure gorespena kantatzeko. Santu, santu, santua, dire guztien jainko jauna. Zeru lurra beberik dauzka zure piztira. Osana zeruko nieta. Bedeinkatuak jaunaren izenean datorrena. Osana zeruko nieta. Santu zara bai eta goresgarri, gizon emakumeak maite dituzun jainkoa. Zu beti geurekin zaitugu bidelagun, bedeinkatua zure semea. Gure artean da bere maitasunez biltzen gaituelarik. Beinola ikaslei bezala, guri ere berak argitzen dizkigu liburu santuak eta berak zatitzen digu ogia. Horregatik eskatzen dizugu aita guztiz ona. Izur ezazu zeure Espiritu Santua, ogi eta ardu hauek santu egin ditzan, eta Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak hilbezperan, azken afariko gauean, ogia hartu, bedeinkatu eta zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik, eta zuri eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat bekatua barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da
guzti santua, zure seme Jesukristo gure salbatzailearen oroigarria ospatzen dugu, eta gurutzeko heriotzaren bidez, bizi berrira pizturik, zeure eskuinaldean jarri duzula gogoratzen dugu, eta hori zure maitasunaren egintza dela aitortzen, ura etorri arte. Eta ogi bizi emailea eta esker honezko kaliza eskaintzen dizkitzugu. Begira, aita ona, begi honez, zeure elizaren eskaintza honi. Bere burua guretzat emana duen Kristoren pazko sakrifizioa da. Egizu, Kristoren gorputz odoletan bat egiten dugunok, zure maitasun espirituaren indarrez, zure semearen gorputzeko atal izan gaitezela, orain eta betiera. Arnaz berri ezazu jauna, evangelioaren argiaz, Donostiako gure eliz barrutian bizi den zure eliza. Sendotu batasun lokarriak, fededunen eta eliz hartzainen artean, Francisco gure aita santuarekin, eta Fernando gure gotzainarekin, eta mundu zabaleko gotzainekin batean. Horrela, zure herria, batasunaren eta elkartasunaren profeta ezaugarri argitzu izan dadin, mundu nahasi eta sakabanatu honetan. Lur honetako gure ibilaldia bukatzean, argaitzatzu gu ere zeure etxean betiko. Han zurekin biziko gara beti, eta Jainkoaren Ama Maria Virginia Doartsuarekin, apostolu eta martiriekin, eta santu guztiekin bat eginik, zu goretxiko zaitugu eta handietxiko, Jesukristo zure semearen bitartez. Hone bitartez, honekin eta honengan, zuri aita, Jainko aita guztidun horri, Espiritu Santuarekin batea, ospeta aitza guztia, gizaldi eta gizaldi guztieta. Salbatzaileak agindut erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeru eta zarena, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reikua, egin bedi zure naia, zerua bezala lurrean bete. Eskaintzatzu utziten dadian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzen. Atera gaitzatzu jauna gaitz guztietatik. Emaguzu bakia gure egunotan, zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, bakea usten dizuet neure bakea ematen. Begira zeure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasun. Errege bizi baizara, gizaldi eta gizaldieta. Amen. Jaunaren bakea beti zu
bakea bata besteari. Jagoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu ondoko pekatua. Errukia da. Jagoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu ondoko pekatua. Jagoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu ondoko pekatua. Emaiguzu Ona hemen Jaungoikoaren bildotxa, ona munduko bekatuak entzen duena, zorionekoak mai honetara deitua. Jauna, ni ez naiz ino, zure etxean sartzeko, baina ezazu bat zendarra. Jesus maitea zen, azken afaria, bera eman nahirik ardota ogia, guretzat zelarik hiltzeko aurrean. Maitasuna zeuka bihotza menpean, ortozakon beti Jesus gaiko jauna, sakramentu hontan gurekin dagona. Apostoluei inez esan die, nik gaur saldua naiz, bihar hilko naute, aitaren ganako denbora zait bete. Ona orain zenbat zaituztedan maite, ortozagon beti Jesus gaiko jauna, sakramentu hontan gurekin dagona. Esker honez egin dezagun otoitz. Jaunartze honek eman diezagula jauna espirituaren maitesua. Zure semearen apostoluak harrigarriro bete zituen maite zu bera. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure
zaitzatela jainko guzti alduna, aitak eta semea eta Espiritu Santua. Grazie.